Maniobra ostean bai, Zumaiak segundo bat Zierbenari, maniobra garaian Oriorentzat 9:48. Zumaiarentzat 11 segundo gehiago, 11 baita ere Zierbena izuntza 20. Baina maniobra ostean hobeto moldatu dira Zumaiak. Bai, Mikel? Hemen Lino Carrera, Oriokoa. Bueno, Lino, gaur alde batetik erreferentziarik ez, batez ere indartsuenekin, eta beste alde batetik, gaur puporik eta ez, hori zuentzat oztopo handia da. Bai, guztu izango niak guretan da irabazi, 30 segundo kentsa baizkau Zumaiai, hane biliko bea, 3. lehenu igual biliko bea. Geho ateakoia galatiko bezatuenak, ikusiko dut zeiteuen. Baina gaur zaila irabaztea, ez da, beste lauak kontuan izanik. Bai, zaila izango batien izango baina, beste eza bat izango zake. Beti diferentzia da, batien izango kontrarelo bezala itia. Oaintxe bertan ziago ikusten ari ginen, eta aizea komentatu dugu, ez da gizuen alde, kontra nola ikusten duzun? Ondo dola emateu, oain nintzen jokopeak joa jungo leitzake, gutzako bi esako zake. Eta bigarren txanda horretan, zein ikusten duzu garaile? Bato bestia, kaiko ezatu bera lagunin eta galatiko getxena horrek mendezkata, ikusiko dugu. Zuek ez daukazu galatikorik? Ez gutana kanterakoa dago. Segin lanean, ezkerrik asko, Lino. Lino Carreraren azalpenak, Oriok 13 segundo, Zierbena eta Zumaiari beste estropada badago bien artean, izuntza gero 25-26 segundora, eta argi dago bigarren posturako bai burruka Zumaia eta Zierbenaren artean. Lehen Juan Luis Plazak izuntza Arraun Elkarteko ordezkariak esan digu, egin dituztela haiek ere aldaketa batzuk, eta Aboitizek baduela denbora, gero playoffari begira prestaketak egiteko, baina momentuz erreferentzi bat bada Zumaiarentzat, Lekeitiokoentzat playoffari begira, Zierbenarentzat ere bai, kontua da Zierbena orain K-ligako zelkapenean 4. tokian dela, eta aurretik Santurtzik 86 puntu ditula, izuntza 81, Kamargo 80, laugarren Zierbena 74 punturekin, eta K-ligako bi honenak, hor Kantabriarrak eta Euskaldunak dira, nolabait hemengo bigarren mailan Galiziako bi honenekin izango direla, eta Galizian Amegrobe da momentuz liderra, eta haien atzetik Meira da, eta baita txapela ere, pentsa daiteke aurten maila honeko aurkariak izango dituela segurunik Zumaiak gero playoff horretan eta playoffean txartela lortzea datorren urtean San Migueligan aritzeko oso garestia izango dela baserri. Bai, Galiziarrak oso finari dira lanean, eta nik uste dut fintasunaz aparte, liga honetan, San Miguel ligan TKE horretan, arraun egiteko gogoakin daudela, ez? Beste urtetan ere izan dira beraien zailkapenak, honea playoff eta etortzeko aukerik, baina nomate taldeak ez zuten ikusten hor egonkortasunik izango zutela gore igota, eta beste urte bete etxoitea pentsatu dute, baina urtengo honetan badirudi gauzak hobetu egin dituztela, edo ja esperientzi gehiokin, eta aukera izan ezkeo gore igotzeko eta bertan egonkortzeko asmoakin, ez? Hortaz, lehenengo KE batekoekin leia daukate, eta gero hor Zumaia prest egongo da berakin borrokatzeko aukeratzen dena irabazten du lantzat gogor ekiteko, ez? Oriok maniobra garaian 11 segundo, Zumaia eta Zierbeni orain 16-17 segundo, txikitu egin behar ditugu, hor izan da Karriloren oiua, eta badakite Zumaiarrek eta Zierbenakoek Orio sasoiko dela, eta Oriok orain erlojupean egin behar du lana. Bai, azkeneko erlojupekoan datuak hemen ditugu, ez? Zumaiari 34 segundo atera zizkan Oriok joan digandeko Pasaiako estropadan, ez? Guain gontan 17 estropada guztiak desberdina dira, nola Orio egiten ari den lana, edo Zumaia, edo horregatik bat besteako, estropada batetik besteako denborak eta, pixka bat konparaketa bat egiteko balio du, ez die era bat ziurtatzekoak, eta Oriokoak ikusten die Orioko taldea buru belarriai direla beren estropada egiten, eta gehien bat burua beste txandari begiraz. Argi dago bigarren txandakoek erreferentzi garbitzat izango dituztela, Oriok orain markaturiko denborak hortxe dira Aizperoren gizonak, Aizpero bera ere barruan dela noski, 15 minutu eta 8 segundo Mirotzarentzat, Oriotarrentzat, hor da erreferentzia.
Zumaia eta Zierbena segundu bateko tartean datoz orain. Aurretik Zumaiarra. Ijarroren agindutara, itxitxia maniobra. 18 segundora, Zierbena 20 segundora, Arbonaren agindutara. Eta hurbiltzen Lekeitiokoak, Izuntza Arraun elkartekoak. Orantxe maniobra egiten Lekitxarrak. 18 segunduko atzerapenarekin. Beraz, 15-8 Oriotarrentzat, 15 eta 27 bigarren tokian Zumaiarrentzat, Zierbenarentzat 2 segundu gehiago, 15 eta 29 eta 18 segunduko atzerapenarekin ari da lanean Izuntza. 15 eta 47 Lekeitiokoen denbora eta Mirotza ontziragoaz berriro. Segi Bucaray, Gorrilla Salcon, le llevamos 20 a Zumaya, espalda bat, ¡gol! ¡Sí! Bloque, ¡ay, que patine el bote! ¡Ay! Gorrillari, Etxeberriari, mezu bat eman dio, Garbi, Segi que no nos ha dejado, Carrillok, Segi! 20 segundu Zumaiari, oraindik 19 dira, baina bultzadatxo eman behar da. Lino Karrerak klubeko ordezkariak esan digu, minutu erdiren bateko errenta lortuko bagenu Zumaiaren aurretik, hori ona. Agian ez dira helduko, baina beste 4 segundotan zabaldu dezake hor tartea hori jokorain eta 25 bueltan agian bai. Txanda honen amaieran, Jose Luis Erkitzia. Bai, lehen esan duguna, naiz eta txanda berian talde bat gorago egon bestea baino, hor dago, estropada, ateratzen dion diferentzia, eta pixka hil horretatik jon behar da lanean, ez? Esan daiteke, batek egun txarrago izatea, eta baino erreferentzi hor dago, ez? Orain arte egindako lanak eta ateratako segunduak, hor dira taldea non dagoen kokatua gutxi gora berako erreferentzia, ez? Eta esan duguna, azkeneko estropadan, 24 segundo baziren hori jonalde Zumaiarekiko, Linok esan duna, ez horre minutu erdi baten inguruan ibili berdugu guk lan txukuna egindugula ziurtatzeko, ez? Eta argi dagoena da orain maniobra ostean, luze honetan, Zumaiak Zierbenari ere zabaldu diola hor tartetxoa, 11 bat bai Zumaiak Zierbenari, aurretik hori jo. Bai, Mikel, bamitxe daukagu José Luis Herrarias, Zierbenako presidentea. José Luis, nervioso, ¿no? Sí, porque en estos momentos es cuando más interesante está la regata y está uno nervioso a ver cómo trasciende. Parece que poco a poco Zumaya va abriendo un pequeño hueco. Bueno, sí, hombre, es una tripulación de ACT que en realidad tiene que ser más fuerte que nosotros, pero bueno, estoy contento porque estamos ahí en la pelea con ellos. Y te estaba oyendo antes que estabas diciendo que esto significa que lo del Campeonato de Vizcaya no fue casualidad. Sí, se demuestra que, bueno, que el Campeonato de Vizcaya fue una regata que hicimos, nos salió muy bien, que remamos muy bien y que no fue un espejismo, que estamos ahí. Y por último, vuestra cabeza, me imagino que en la Liga no está. La Liga para nosotros en estos momentos, pues hombre, yo creo que está un poco lejos, nos hemos quedado ahí, hemos tenido una semana un poquito de ahí que hemos perdido por calles y por cosas y bueno, pues no hay que echar la culpa a nadie, hemos perdido y bueno, se nos ha alejado un poquito. Pero bueno, nos faltan muchas regatas y aún veremos lo que pasa. Vaya suerte, gracias. Herrerias jauna, posik da, ligako azken estropadak ez dira, berak aipatu bezala inonak izan, baina Bizkaiko txapelketan domina lortu zuten. Kaiku eta Urdaiberen atzetik brontzea lortu zuten eta hori hortxe dago. Eta momentuz estropadaren buruan Orio, Zumaia 23 segundora, Erne Zierbenarekin hurbildu da. Zumaia eta Zierbenaren artean segundo bakarra dago, Izuntza 42 metro batzuk orain, Carrilloren gizonekin, Oriotarrekin. Atzea bat! Sei atzairu! Lau! 2 kilo más! 6! Arrakaba zazpi! 8! 9! Aprovecho l'altro! Eia baskatu zari da Carrillo! Bai, 40 paladan ez ja bukatzeko falta dien metrui eta indarrakin eta... Lau bialdu! 25 segundo orain Orio Zumaiari, 27 Zierbena! Bai, amaitu dute Oriotarrek, 19 eta 56, horientzate hori da denbora, 19, 56, 23, Arrauntzale, apunta. Gero kontuak egiteko bigarren txanda jarraitzen duzuen bitartean. 0 kaletik, hemen txeda
Zumaia, ia arkaitzetara sartuta, aurretik Zumaia, ontzi erdi bat bai Zierbenari. Hortxe, Zumaiarrak bigarren eta hirugarren Zierbena. Zumaiarentzat 23, 48 denbora, azkenean 27 segundo, Orioke Zumaiari ateratakoak, Zierbena hirugarren, 28ra, 24, 73, Zierbenaren denbora. Hemen txedatoz Lekitxarrak. Goikoetxearen agindutara, bai, amaitu dute itzultzakoek ere, 51 segunduko atzerapenarekin.